Barrixe berrikuntzaren behatokia 2006an sortu zen Bizkaiko Aldundiaren, Bilboko Merkataritza Ganberaren eta bai agentziaren laguntzaz. Behin eta berriz aldatzen den iniziatiba da Bizkaiko enpresetan berrikuntza sustatzeko. Behatokienen nahia da enpresak mugiaraztea, zaharrez gelditzeko burutu beharreko guztian laguntzea du helburu. Hala, ekonomiari bultzadatxo bat eman eta zu bezalako gazteentzat lana sortzeko. Behar duzun informazio guztia ondoreko webgunean izango duzu, irubebikoitz.barrixe.com. Lankidetzaren espiritua dago ekimen honen baitan, zerbitzu publikoko ekimena da, eta era guztietako ekarpenak eta elkarlanak onartzen ditu. Ildo horretatik abiatuz, zergatik ez zara ausartzen eta zure ekarpenak aurkezten. Gaztea bazara, berrikuntza eta enpresen mundua interesatzen bazaizu, eta aldaketaren jarraitzaile zutzua bazara, egin zure ekarpena.